Beno, bukatu da, Kontxa. Bigarren jardunaldia, zen balorazio egiten du Donostiarrak? Bueno, igual ez gaz nahi gendun lekun, baina pentsaten dut burrukatu baik ez gazela gehiatu. Estropada danetan urten dugu beti esperantziaz, lan txukunena etxea, ondi estropada onak, txarrak, demoraldi gozun, gaur estropada onan jauela izten gazta, baina ez da reza, ez dakizunein ja desventaja batea zutete zule, eta bueno, zorionak irabazliai, oso estropada onan jabe, bai horixok eta bai arraulagunakek, eta ba, bueno, ba, gure aurretik izan di, eta ba, bueno, Holanda. Dagoeneko azarete urrengo sasoia pentsatzen, ikusten aurten Donostian bandera geratu denez, baizu, datorren urtean ere Donostian gera daiteke eta akaso Donostiarrak ere izan dezake aukera horretarako? Bueno, gaur egon politxera disfrutateko, bentsaren dote kriston ekipua katela, beti burrukatu esan dugu, gaur disfrutako galkarrea zeuteko, hau bakarrik ez da irabazti, lagun handixak egin gabe bai aurten, asko burrukatu rau, talde bat izan gau, oso batute hola, gaur gaurku, eta gero hi aurren urtin ikusiko.